Udako oporrak amaitu dira, eta beti bezala ikastolako umeak klasera joan dira. Andereñoak, lehenengo eguna denez, patioa hoi baino lehenago irteteko baimena eman die umei, eta hauek primeran pasatzen ari dira, sokasaltoan, kaniketan eta abarretan. Ene, oraindik ez zaitaztu sokan saltatzen? Bai, gero eta hobeto egiten duzu, baina mesedez bukatu, orain beste bat itokatzen baitzaio. Itxaron apurtxo baten, bisolto gehiago eta kitxo. Mesedez, besteek ere parte hartu nahi dute, utzi besteei. Umeak jolasten ari direla... Patioan espaziontzi bat erori da. Patioa keaz bete da. Nori izango ote da? Inoiz ez dugu alakorik ikusi. Ene, zer da hori? Hori bai dela zarata. Hori ez da abioi normala. Ez, Lelo, ez tozu ikusten ala. Hori espaziontzi bat da. Isil zaitez, behar bada hilik egongo da. Goazen ikustera. Umeak espaziontzia hobeto ikusteko hurbildu dira. Batzuk beldur dira, baina inork ez dugu jotzen atzera. Denok ikusi nahi dute zer dagoen espaziontzi barruan. Bapatean, atea zabaltzen da eta pertsonaia arraro bat agertzen da ume guztien aurrean. Nor da hori? Ta zer di horrek? Auskalo, horrek ez du euskaraz hitz egiten, bere hizkuntzaz ari da. Badaezpada, ez hurbildu. Oso arriskutsua izan daiteke. Ze arrisku eta ze arrisku ostera historia. Ez duzu ikusten zorabiatuta dagoela? Oazen laguntzera! Ume guztiek jakin nahi dute nor den pertsonaia arraro hori, eta elkarri ulertzeko berarekin hizketan daude. Ez zaiguzu, nor zaren? Nondi zatozen? Baina ez duzu lertzen? Nor zara zu? Ni Xabi naiz eta zu, nor zara? Honek ez dizu lertzen, ez daki euskeraz eta. Galdetu nola duen izena? Zetz ba, ez duela zer ulertzen, txipaketan. Estralurtarra bere konputagailuan zenbaki batzuk markatu eta berele hasi zen euskeraz mintzatzen. Kaixo, ni txuik naiz, oso urrunetik nator, nortzuk zarete zuek. Bai, orai ulertzen du. Kutxa horrek magia egiten du. Euskaraz egiten ari da. Baina ez dakizu hobeto hitz egiten? Orain nik oso denbora gutxi pasatu da, gehiago ikasi behar dut, horretarako ikastola batera joan behar dut. Etorri gurekin ba, asko ikasiko duzu. Txirrina jotzean, ume guztiak, txuikekin batera ikastolara abiatu dira, eta Andereñoari patioan gertatu zaiena komentatu nahi diote. Begira, Andereño, ez ikaratu, baina patioan estralurtarra aurkitu dugu. Ai, mesedez, nor da hori? Nondik atera da ba? Ez ikaratu, Andereño, txuik deitzen da, eta ez du ezer txarrik egiten. Eraman ezazu hemendike, ez ikutu. Ez, Andereño, ez izan beldur. Ez du ezer egiten eta. Andereño guztiz ikaratuta dago. Halako somorroak inoiz ez zaizkio gustatu. Umeeko ostera, txuik beraiekin gelditzea nahi dute. Hemendik eramaten ez baduzue, zuzendariari esango diot. Baina Andereño, gure laguna da. Bere espaziontxia erabat apurtuta dago. Orain ez dauka beste lekurik. Eta niri zer? Niri bostatxola. Alde mendik, Barkatu, Andereño, baina zuekin gelditu nahi dut, nire platiloa erabat apurtuta dago eta konpondu behar dut. Bai, Andereño, gurekin euskera ikasiko du. Utzi gelditzen, mesedez. Andereñoak ez daki zer egin estralurtarrarekin, baina azkenean, umeak oso pozik daudela ikusita, ikastolan egoteko baimena eman die. Ongi da, ondo portatzen bada, gurekin geldi daiteke. Oso ongi, Andereño, mundiala zara. Gurekin gauza asko ikasiko du honek. Eskerrik asko guztioi, nire espaziontxia konpontzen dudanean nire planetara itzuliko naiz.
Umeak oso pozik gelditu dira. Hemendik aurrera, beste lagun berri bat izango dute klasean.